hezkuntza munduko jendea batu den arren, gizarteagaz orokorrean estu lotuta dagoan gai bateri egingo jako. Bizirik dugun euskera, eta horren eragile eta testigu gure artean ezagutzen dugun bizkaiera. Alkatean zen neurrian, bizirik dugun euskeraren aldeko apostua, Bizkaiaren aldeko apostua agertu gura deitzuet. Gernika Lumuko iztun, kaletarra eta gurasoen nazen neurrian, arlo honetaz neure burutapenak azaldu gura deitzuetaz labur-labur. Euskalkiak hor daukaguz, baina batetik besterako fronterak ez daukaguz argi. Hizkuntza erramita malgua da eta gizakiok askotan kapritxosoak garelako. Geure euskalde mailan zer gertatzen dan ikustea baino ez dago, norainoko aberastasuna dagoen kargututeko. Hagaitik, azken urteetan euskaldunut tajutu dugun euskera batua, geure hizkuntzaren gorputza hankamotz ikusten dut.